Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urriak 8 asteartea, bi elkarrizketa berriekin gatoz. Gaurkoan Gorka Laurnagarekin egongo gara. Baztango talde ekosozialaren berri ematera datorrena. Eta beste alde batetik Inesekin egongo gara hizketan Eguzki Irratiaren denboraldi berria aurkeztera datorrena. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1901, eskola modernoak ateak ireki zituen Bartzelonan, Frances Ferrer guardia hezitzaile anarkistak bultzatuta. Urte batzuk geroago, 1924, Emilio Iguzkiza hil zuen tiroz guardia zibilak Altsasun. 14 hilabeteko semea besoetan zuela. Egun berean, baina 1969, Tupamaroek 40.000 peso inguru lapurtu eta hiriko txiroen artean banatu zituen Uruguain. Eta bukatzeko, 1971, John Lennon abeslariak Imagine kaleratu zuen Erresuma Batuan. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean alde batetik liburu aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, euskararen gogoetagunea bat liburuarena. Jon Sarasuak euskararen gogoetagunea bat liburua eta biziberritze prozesua aurkeztuko du. Jon Bujandak gidatuko du solasaldia arratsaldeko 7:30 Karrikirin. Beste alde batetik Mendillorri liburutegi publikoan 6:15 ipuin kontalaria egongo da euskeraz, Katagorrien ametsa izenekoa. Ipuin ordua eta gehiago ere Ventura Ruizekin, 4 urtetik aurrera. Ostegunean Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 7:00 Palestinari buruzko hitzaldia egongo da, Gazako zerrendan krisi humanitarioa. Palestina 76 urteko kolonialismoa, izlaria Txuri Oio izango da, brigadetako partaidea Palestinan izandakoa, 30 urtetik gorako esperientzia duena. Ostiralean Les Cuisinieresen kontzertua egongo da geltokin. Les Cuisinieres taldea bidegurutze batean sortzen da, New Orleans inguruko musika tradizio ildo diferenteak praktikatzeko asmoz. Bidean aurrera, dantza jauziak ere gehituko dira, gumbo horren lapikora. Doakoa da sarrera eta 8:30 hasiko da kontzertua. Larun batean, Julia Fernandez Zabaleta Pastorala egongo da Burguen plazan. Ikuskizuna Zaldiko Maldiko Kultur Elkarteak ekoitzi du eta Iruñeko Udalak sustatu. Mikel Tabernak idatzi zuen testua eta Ihintz Iriart da erregentea. Antzerkia, musika, kantua eta dantza uztartzen dituen euskarazko lana da, 20. mendearen lehen erenean euskal hizkuntza eta kultura sustatzeko giltzarri izan zen Julia Fernandez Zabaleta irakaslearen omenez. Burguen plazan taularatuko dute oraingoan, 11:00. Sarrera doako da eta gonbidapenak kondestablen eskuratu daitezke. Igandean, Anbotoko Mari antzezlana egongo da Berako Kulturetxean. Anbotoko Mari antzerkia, bideo animazioa, interakzioa eta musika biltzen dituen antzezlan multimedia da. Gari da protagonista, mutiko txoro bat. Lagunekin haserretu eta bakarrik abiatuko da Anbotora. Mariren aitzuloan sartu eta harri magiko bat aurkituko du. Harria bertan uzteko esaten dion ahotsari kasurik egin gabe lapurtu eta alde egingo du. Mari atzetik abiatuko zaio. Arratsaldeko 5:00 Berako Kulturetxean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Susundegiko krisiak hornitzaileei eragiten die inbertitzaile baten bila dabilen bitartean. Azkengak metalezko egiturak ekoizten dituena Etxarri Arana zen, ia 40 langile kaleratu ditu. Karrozeriak ia 9 milioi euroko zorra du laguntzaileekin. Lantegiaren etorkizuna kapital injekzio baten mende dago. Argazki nagusian, Van Gogheko 16 biktimak gogoan. 41 tailandiar hil ziren duela urtebeteko erasoetan.
Titularrean, sarraskiak urtebete geroago jarraitzen du. Hamasek eragindako 1200 hildakoei Israelek 40.000 biktimekin erantzun du Gazan. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Nafarroako intxaurrak marka du. Beste alde batetik, Brian 11. gorritxoa hautaketetan. Jarraian, Gigi Osasunako pitxitxia. Goiko berrietan, alde batetik, Barne Departamentuak asilo eskatu zuten 21 saharar deportatu ditu. Beste alde batetik, UPN, PP eta Vox etako presoen zigorrak jeisteko erreformaren alde agertu dira. Beheko berrietan, batetik, 4.000 ikasle baino gehiago ari dira masterra egiten NUP eta Nafarroako unibertsitatean. Bestetik, herri pagainak Zibibox izango du liburutegiarekin eta auzo unitatearekin. Azkenik, Fiteroko gaztea hilda, Funesen lan istripua izan zuena. Diario de Navarraren titular nagusian, gobernuak 44 eta kideri kartzela denbora murriztuko dien lege erreforma ezarri du. Bilduren eskaera bat jaso du, presoei Frantziako zigorrak deskontatzea. Argazki nagusian, Baztango taldea atzo arratsaldean Elizondoko giltxaurdi zelaian, partidaren estenatokian. Titularrean, Elizondo bere partidu handiaren aurrean. Baztanik bihar jokatuko du kopako lehen mailako partidako txartela. Eskuineko berrian, Zuzundegiko krisia bere hornitzaileak arrastatzen hasi da. Beheko berrietan, batetik epaile Peinadok Begoña Gomezen aurkako auziaren zatirik handienarekin jarraitu al izango du. Bestetik, PPek Nafarroako trafikoaren transferentziari betoa jarriko dio senatuan. Jarraian, San Ferminetan lo egiteagatiko 1,5 eta 3 euro bitarteko tasa turistikoa planteatu dute. Goiko berrietan, alde batetik, plaka fotovoltaikoak ematen dizkiete hermanitasei. Beste alde batetik, Ultramarinos Baztan 125 urte tafaian. Bukatzeko, klubak Osasuna auziaren 1.000.000 gehiago berreskuratu du. Gararen titular nagusian, Etxegarai eta Pradales lankidetza gehiagoren alde. EAEko lehendakariak eta Euskal Mankomunitateko lehendakariak elkarlanean sakontzeko deia egin zuten atzo Baionan. Argazki nagusian, Gernika Palestina herri ekimenak agerraldia egin zuen atzo Aieteko jauregian. Titularrean, Gernika Palestinak genozidioaren aurkako indarrak batu ditu. Erdiko berrian, Funesen zauritutako langilea hilda. Eskuineko berrietan, alde batetik adostasuna espero du Lakuak Osasun itunerako mahaian. Beste alde batetik, Ramon Solaren analisia dugu. EAJak atzera egin du, Ertzaintzak ezetz eta Bigen Zupiriak denbora irabazi du. Amaitzeko U Urrutiko etxearen analisia dugu, apologia eta nekea Trumpen jarraitzaileen artean. Berriaren goiko argazkian Gernika Palestinaren deialdia babestu zuten eragileetako ordezkariak atzo Donostian. Titular nagusia, Palestinaren genozidioa salatzera deitu dute urteurrena bete denean. Gernika Palestina plataformak eskatu du hilaren 21 mobilizazioak antolatzeko herri guztietan. Alderdi politiko eta gizarte eragile askoren babesa jaso du. Milizia palestinarrek iaz baitutako Israeldarren senideek suetena adosteko eskatu diote Netanyahuri. Goiko berrian, belaunaldi txuri urdinak. Errealeko emakumeen taldeak 20 urte bete ditu. Eskuineko argazkian, Imanol Pradalesek lehen bisita ofiziala egin du Ipar Euskal Herrira Eusko Jaurlaritzako lehendakaria denetik. Jan Rene Etxegarai Euskal Elkargoko lehendakariak hartu du Baionan. HTA izan dute mintzagai nagusietako bat eta prest agertu dira gaiari buruz ados jartzen ahalegintzeko. Titularrean, Pradales eta Etxegarai elkarlana indartzeko prest. Ezkerreko argazkian kilometroak jaia dugu. Titularrean, helburua beteta kilometroetan. Erdiko berrietan, alde batetik, Europan betetako zigorrak aintzat hartzen dituen erreforma eten saiatuko da PP. Beste alde batetik, kontseiluak ontzat jo du Euskotreneko euskara eskakizunak onetzi dituen epaia. Bukatzeko gozue, Alberdik etero narrazio liburua aurkeztu du. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Etxarri Aranazko Azkenga enpresako 38 langile kaleratu ditu, Zuzundegiren krisiaren inguru mailan.
Azkenga enpresak metal arozgintzan dihardu. Etxarri Aranazen eta Olaztin ditu lantegiak eta bere 28 langilei joan den astean lan kontratuak eten zizkien. Zuzundegik azken lanak ez dizkionez ordaindu bere jarduera bidera ezina dela argudiatuz. Izan ere, Zuzundegi da azkengaren bezero nagusi eta bakarra. Eskuineko berrietan, goikoan, anistasun kulturalaren astea antolatuko du Iruñeko udalak zenbait kolektiborekin batera. Urriaren 14-19 Iruñean anistasun kulturalaren astea ospatuko dute. Hitzaldiak, musika, kirola, dantzak eta eskulangintza izanen dira besteak beste. Sarasate pasalekuan, Oko Ama Virginia plazan eta Arratxoapeako beisbol zelaian egiten dituzte ekimenak. Behekoan, autogestioa, emakumeen ahalduntzea, LGTBI pertsonen eskubideen defentsa, errespetua eta bar sustatzen ditu roller derbiak. Patinen gainean egiten den kontaktu kirola baino gehiago da roller derbia. Kirolerria saioan Nafarriors taldeko Maite Zigandak eta Ainara Osinagak kirol bitxi honen berri eman dute. Lehen aipatu dugun bezala, Baztango talde ekosoziala aurkezteko, oraingoan Gorka Laurnagarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Jepa, egunon, ongi, espero duzuek ere bai. Oso ongi. Bueno, kokatze arren, kontatu iguztu pixka bat, zer da talde ekosoziala? Bai, ba, Baztango taldeko soziala da, bere hitzak erraten duen bezala, izenak erraten duen bezala, eta misterioa onditzi gabe, ba, Baztango talde ekologista bat, azkenean, finean hoi da, eta denak ulertzeko hoi da. Bakarrik, bueno, gero iguala azalduko dute, baina talde ekosoziala paratu genion, ba, batzutan ekologismoari falta izan zaiolako begirada sozial hoi, ez? Eta beraz, bueno, ba, gaur egun gero eta gehiago erabiltzen da ekosozialitza, trantsizio ekosoziala, ez, talde ekosozialak, borroka ekosoziala, eta guk ere alaxepatu ginean, Baztango talde ekosoziala. 2021 sortu zen, berez horrekin genituen jardunaldi batzuen ondotik, naiz eta lehenagotik ere bazuen bere ibilbidea. Berez leheno energia ona izena zuen talde unek, eta, bueno, ba, aspaldiskotik Baztanen antolatzen zen, baino, bueno, gero alako jardunaldi batzuk egin dituen, Baztango eskola ekosoziala, edo udako eskola ekosoziala ditu geniona, eta hor, ba, nolabait ere, ere intzen aziaren ondotik gero sortu zen Baztango talde ekosoziala. Eta, bueno, ba, finean errateko, ba, krisi ekologiko, krisi klimatiko erraldo honen, ez, testu inguruan, kezka horretatik eta kapitalismoak bultzatzen duen ba egerran sarraski egoera honetatik edo horri erantzun bat emateko ba kezkatik sortu gara eta hortan aritzen gara. Eta ikasturte ezberdinetan banatzen zarete, ezta? Bakoitzean badaukazue helburu zehatz batzuk eta printzipio zehatz batzuk. Bueno, hoxen da, kurso bakoitza hasteko orain hasiko garen bezala, orpatzen ditugu igual gai batzuk, gutxi goiti baiti jorratuko ditugunak edo urtean zehar, baino bueno, ez pentsa, azkenean borroka ekosoziala, borroka arrontzabal bat da, eta zentzurretan ez da borroka konkretu bat eta bakarra, adibidez, ba, aroztegiaren kasuan gertatzen alden bezala, edo erdizen kasuan gertatzen alden bezala, ez? Bi hoietan, bueno, ba, da borroka zehatz eta konkretu bat, naizek eta problematika onditzukitu, gure kasuan, ba, gauza aixe zabalagoa da, eta orduan gehiago funtzionatzen dugu, ba, kusita igual, momentuko problematikak zein diren, momentuko pilpilean dauden gaiak zein diren, eta batez ere, ba, hoi Baztanera nola ekartzen aldugun, eta Baztanetik zer egiten aldugun horretan, ez? Eta batzutan, ba, pentsatu beharrean, zein diren bakarrik, ez dakit nola erran, gai importantenak, edo bakarrik guri, ez, motibatzen dituguten gaiak, hoi ere importantea dela, ba, pentsatzen aldugu, zein diren, ze gaietan eragiten aldugun, ez? Zagero ematen alditugu adibide batzuk, baina, bueno, ba, pentsatzen aldugu adibidez etxe bizitzaren gaiarekin, ba, proposatu genuen etxeetan, ba, beren alokairu turistikoari mugak
paratzea, eta horretarako zera, etxe bizitzen batzordeetan, nola baitere, erabaki hori hartzea, ez? Bueno, da pauso txiki bat, baina da zerbait egiten aldena, eta saiatzen gara olako nola baitere arrakala txikiak, egiten aldiren gauzatxo txikiak bilatzen eta horiek proposatzen. Eta urtengo kursuari begira, baditugu, gai batzuk burutan, ez? Gero igual aipatzen alditugu, garraioarenak direla, bueno, beti ere ekologiarekin zer ikusia dutenak, energiarenak, eta bar, eta bueno, horiei helduko diegu, baina ikusiko da, ber, zerrek hartzen duen errekak aurten urgainean. Eta sortu zenetik nolakoa izan da taldearen bilakaera, ze lorpen izan dituzue? Bueno, sortu zenetik nik uste dut bilakara nahiko bueno, ez dakit, esentia txukuna izan duela, azkenean, konturatu behar gara, baiara txiki bat garela, bai, ez, zazpi mila persona bizi gara bastanen, bai, toki txiki bat da, baina, bueno, egia da, talde unek, baduela bere egonkortasuna, lehenago erraten nuenetik, 2021aren aitzinetik ere bai, biltzen eta funtzionatzen zuen, eta segitzen du urtero eta urtero biltzen, hola, ez, jende gehiagoko momentuak izan ditu, jende gutxiagoko momentuak, gaur egun, hola, sei personaren bueltan ibiliko gara talde untan, eta bueno, horiek bi asteka elkartzen gara, eta problematika desberdinei, erran bezala, erantzuten saiatzen gara, ez. Orduan, bueno, nik uste dut nahiko konten egotekoa dela, azkenean gaur egungo taldeak ere bai, nahiko ez egonkorrak izaten dire, orokorrean, ez, mugimendu sozialetan, eta hortango taldeko sozialak lortu du izatea bere, iduritzen zaite bere egonkortasuna, eta bere gauzatxoak egitea, eta gerran, nik errango nuke nahiko dinamika emankorra dugula gure txikitasunean, egerran gauza handiz egiten ditugu, eta gero gola atzera begiratzen duzunean, zen izan den gure bilakaera, egerran ikusten duzu, ostras, urtero gauzatxo txikiak izanik ere, handiz egiten ditugula, eta matraka ematen dugula, aldugun eurria. Eta nola antolatzen zarete normalean, esan duzu, astean behin, osea, bitan elkartzen zaretela, eta zer egiten duzu bertan? Bai, hoxen da, bi astetik behin elkartzen gara, Amezti elkartzen, normalki hemen Elizondon, eta erran bezala, hortxen, inguruko jende ezberdina elkartzen gara, eta bueno, horri izaten dugu, hauki guztieta bezala horako gai orden bat, momentuan jorratzen ditugun gaienak, eta horiei saiatzen gara, ez, heltzen, horiei saiatzen gara erantzuten, eta horiekin aitzinera egiten. Hoi da, problematika ekosozialena, ez, lehen aipatzen nuen, baztango talde ekosoziala, ez, batetik baztan, erraten duguna, ez, baztanen kokatua dagoela, ekologismoan erran hori da, ez, handitzetan pentsatu globalekin lokal, eta guk ere pixket filosofia horri erantzuten saiatzen gara, ez, beti begira da internazional, nazioarteko begiratua ez direlako arazo lokalak, ez, momentu batean adibidez etxe bizitzaren gaiari, erantzuten aldiozu, kasi-kasi modu lokal batean, nahiz eta horrek ere baduen bere buelta, ez, baina krisi klimatikoa da, bueno, mundu guztia, ez, biltzen duen eta papatean txikitzen duen kontu bat, eta beraz, bueno, begira da hoi beti izan behar da, ardura, nazioarteko ardura hoi beti presente izan behar da, eta hoi gurera ere ekartzen dugu. Beraz, hoxen, ez, zer egiten aldugun, pentsatu lokal, eta ekin, pentsatu global eta ekin lokal, baztan, ez, baztan, gero talde, erraten geroena, baztango taldeko soziala, talde, ez da hain inozentea, ez, azkenean antolakuntzari erreferentzia egiten dion zerbait da, eta hau zergatik, bueno, ekologismoak izan duelako batzutan, edo ambientalismoa erraten denak, ez, bueno, alako kutxu liberal bat erraten dena, individualista, ez, erraten dizuna, bueno, zut, hoxen, birtziklatu zen hobe, eta aukeratu produkturik onena, eta bar, ez, eta hau, biztakoa da, erabat beharrezkoa dela, eta gure kontsumoak aldatzea, gure kontsumoak berpensatzea, eta hor bakoitzaren kompromisoa beharrezkoa izanen dela, erran nahi dut, transizioeko sozial bat manbar baldin bada, erran nahi dut, bakoitzaren bizimoduak aldatu behar direla, bai, hoi gertatuko da, baina bertzea gauza bat da, ea gure fokua hor patu behar dugun, ez, eta guk orduen erraten duguna da, hemen garrantzitsuena dela antolatzea, bai, ez, bakoitzak bere txikitasunean, bere etxetik aldu
duena egitea hor, ba, nola, bere interneten informatuz, baizik eta aizu, antolatu zaite politikoki eta ekin, ez, atera manifestatzera, galdegin edo exigitu, ez, udaletxei eta instituzioei neurriak hartzea, eta saiatzea, bueno, gauza serioak egiten azkenean, ez, eta ez, zera, ba, individualismo hortan gelditzen, ez, hoi da, ba, inertzia nahiko neoliberal bat, ez, pentsatzea bakoitzak bere kabuz egiten alduela, enpresa multinazionalen intereseko diskurso bat ere izaten aldena momentu batean, ez? Ez zure ardura individuala izango da zen bezala, eta ez ez hau zu, hau afera politikoak dire, ez? Feminismoak erakutsi digun bezala, personala ere politikoa da, eta gure politikoa da, eta hemen ba, erantzun antolatuak behar dira, hortaz, bastango talde, eta gero ekosoziala aipatzen genuena, ba, bi dimentsio horiek ukitzen dituelako, ez? Motzean errateko, krisi ekosoziala, ekologikoa da, baino, sozietateak, ez, jendarteak eraginda, edo zehatzago izateko antolaketa batek kapitalismo garraten dugunak, hau da inertzko ba, izaten alda etxe bizitan, izaten pribatuan, ez beti negozioa da lehenesten dena, eta horrek gero ez sortzen ditu arazo guzti hauek, kapitalismoak motzean errateko, kapitalismoak behar du konsumoa, bizirauteko, konsumoa, eta konsumo hori gero eta handiagoa izatea, eta beraz, bueno, ba, inkompatibilea da, lur planetaren mugekin, ez? Gure muga biofisiko guziak gainmaten alduenaren gainetik, eta horren arazoa da, ezin duzula denbora luzez egin, hau da, planetak ematen duenaren gainetik bizi baldin bazara, gaten zara idortzen, gaten zara ahitzen nolabait ere ez, gutxitzen, eta ba, hemen urte batzuetara, hasiko gara, eta hasi gara horren nolabait ere ondorioak jasotzen, ez? Baina hortaz erraten genuen, nolabait ere kausa soziala dela, eta ondorioak ere sozialak direla, ez? Hoi ez da, atzendu bat, zeren batzutan pentsatzen da ekologismoa izango bazen bezala, ba, ez dakit nola garran, animalisten hobi bat, ez? Edo txoriak, edo egaztizalen kontu bat, ez? Eta hemen afera dela parke, naturparkeak egitea, baino ez ez. Hone baitu ondorio sozial nabarmen, ez? Errefuxatu klimatikoena, ez? Kalkulatzen da, mendeunen amaiarako, ba, 2.000 milioi errefuxatu klimatiko izateraino ailegatzen algarela, nekazaritzaren produktibitatean ere egiten du, nola ez, bioaniztasunaren ez, galeran, eta gero horrek ematen dizkigun, ba, zerbitzu ekologiko guztietan, eta abar luze bat, ez? Edo, bueno, ba, kotxe pribatuek adibidez, botatzen dituzten ba, isuri guzi horiek, eta botatzen dituzten kutsadura guzi horiek, sortzen duten eriotza tasa ikaragarria, ez? Erra nahi dugu, krisi ekosozialak badituela ondorio potenteak, ikaragarri potenteak, gizartearen dako eta personen dako, ez? Eta hori da guri kezkatzen diguna. Ordo, bueno, ba, hausen da pixket gure markoa, gure fokua, eta erran bezala, ba, horren bueltan, kezka horiekin saiatzen gara biltzen, ba, bi astetik behin, baina, bueno, aldugunetik zerbait egiten biztako da. Eta zu, Gorkak, nola sartu zinen movida honetan? Movida honetan, bueno, ekologismoaren movidan, ba, nik personalki errango nuke alde batetik igual etxetik etortzen zaidalako, ez? Bueno, hor baserritxo batean sortua naizelako, hor ba, natur inguruan, eta ba, normalki erraten dute lotura hoi izatea gero eragiten duela, ez? Gure ingurumenekiko kezketan eta bar, eta bueno, ba, gero etxean, ba, ba, nire aita gero bai, ba, kezka hoi bizi izan zuelako, nola baitere mugimendu antinuklearretik datorrelako, eta bueno, hor badagolako nola baitere ba, biografia bat nere gana ere bai ailegatzen dena, baino, bueno, gero batez ere, ba, gure garaiko kezka bat delako, ez? Hor, 2019an ikusi zen, ez? Nola alertu zen, ba, borroka klimatikoaren afera, Greta Thunbergek, ba, gidatutako, edo nola baitere errepresentatutako borroka hoietan, ikusten da agendan gero eta presenteago dagon kezka bat dela, ez? Eta nik uste dut, bueno, ba, finean errateko, 21. mendeko ba, arazo nagusiena, seguraski ere, ez? Eta seguraski hola erraten alda, arazo nagusi eta potoloena, ba, krisi klimatikoa da, eta krisi ekologikoa, ez? Orokorrean. Horrek erran nahi du, baitere, ez? Bioaniztasunaren galera,
materialen eta energiaren eskasia bat, ere bai, ailegatzen aldena, eta bertze kutsadura formak, ez? Guzioi, krisi ekologikoa deitzen dugun guzioi, izango da nola baitere, ba, etorkizuneko, zera, bideak eta etorkizuneko eszenatoki posibleak baldintzatuko dituena, ez? Nola baiterrateko, gu bizi gara Titanic batean, pentsatzen Titanica perfecto badaiela, baina Titanicari ere hurbiltzen ari zaio alako iceberg gerraldoi bat, ez, kriseko soziala deitzen duguna, eta ez badugu garaiz edo aldugun neurrian en, ba, eragozten, talka hoi, ja asiden talka hoi, ba izaten alda aski, aski larria, ez, eta horregoten aldire muturreko eszenatoki batzuk, ez, muturrekoak, eta horrek ekartzen alditu, ba, fascismoa areagotuzko egoerak, ekartzen alditu genozidio, ba, ez, orokortuak, ekartzen alditu gosete, ba, egoera ikaragarri larriak eta muturreko ba, egoera klimatikoak, eta hau izaten alda, ba, dudik gabe, ba, gauza bat, nahiko beltza eta iluna, edo, bueno, ba, aldugun neurrian saiatzen bagara hori ekiditen, ba, segurazki, ba, bizitza ederragoak ere bai sortzen alditugu, eta horren adibide honena da, ba, kaleak, ez, kotxeak kotxez libratzen baditugu, peatonalizatzen baditugu, oinezkoen dako eta bizikleten dako egin, eta berdeago egin, ba, horrek jendearen osasun mentalean eta bar, eragin aski positiboak dituela, ez? Eta orduen, ba, kezka horretatik eta esperantza horretatik nik uste dut hasten garela gehienak, ba, ekologismoaren borroka honetan. Zu jendearen kontzientzia hemen Nafarroan gaionekiko? Bueno, ba, Nafarroa, karo, hoi, segun, ez, hoi pixket erlatiboa da, undia edo txikiak zerekin konparatuta. Txikia izan beharko lukeenarekin, haundia izaten ahaltzenarekin, ez? Bertze komunitate batzuekin alderatuta, Nafarroaren kasuan, bueno, ba, gai, ingurumen gaiek, ba, egerran presentzia haundi xamarra dute, adibidez, klimaren legean eta energiaren legean, ba, nahiko aurreratuak izan garela ere erraten aldugu, eta bueno, orokorrean Euskal Herrian ba, gai sozialek ez, tiratzen dute bastante, izaten dute nahiko presentzia, orduen, bueno, hemen zentzu hortan erraten aldugu ez dela tokirik txarrena, ez, estatu batuetan, ba, seguraski toki handitzetan egoera nahiko makurragoa izanen da, hala ere guk baditugu gure arazo ikaragarriak, bat artean adibidez, ba, munduko eta Europako ba, toki kontsumistenetako batzuk garela. Hau da, Europako zera mediaren, ez, bataz bertzekoaren gainetik daude gure kontsumoak, bai gure karbono emisioak personako, ez, 8 tonakoak direla gutxi goiti behiti, eta Europan okerrezpana 6koak dire, eta mundu mailako ba, bataz bertzekoa ba, 3 edo 4 izanen da, eta izan beharko lukena bat edo gutxiago, ez, erran nahi dut, bueno, neurri gabeko ba, konsumo, karbono konsumo isuriak ditugu, ez, karbono aztarna erraten dena, eta gero aztarna ekologikoa, aztarna materiala, eta bueno, bertze indikatore ambiental hoietan ere bai, ba, gerra nahiko gaizki gaude, ba, Euskal Herrian, ez, orokorrean, bueno, ba, eremu industrial bat gara, bizi maila nahiko altukoa, gero bertze gauza bat da horren, ez, distribuzioa nola den, baina bueno, orokorrean ba bizi kontsumistak ditugu eta gu gara ba ipar globalaren eredu handi bat, ez, erran edut kontzientzia izaten aldugu, baina gero gure realitatea da gu bizi garela ba bertze herrialdeetako materialak ebatxiz eta bertze herrialdeetako ba baliabide ekologikoak nolabait ere guk esplotatuz eta azkenen ba kolonialismo forma indirekto bat, ez, sortzen dugu, ez, alako bizitza imperialak erraten direnak, ez. Orduen, bueno, pixket hemen, ez dakit kontzientzia zen baterainokoa izaten alden, baino guk ardura bereziki handia dugula munduan, hoi bai, ez, hoi bai bistakoa dena. Eta zer egin dezakegu ba, mugimendu ekosozial hau indartzeko? Bueno, nik uste dut batetik fokua patu antolakuntzan, erraten genuena, bai, ez da inbertzen ere ustez, eta hau nere uste pertsonala da, nola erran, ba, zuk bilatzea, kontsumitzea bertze forma batzuetan, naiz eta hoi, por supuesto, beharrezkoa den, baizik eta hemen, ba, kontua da batez ere antolatzea, eta exigitza jendarte guziaren dako, ez bakarrik zuretako, baizik eta guzien dako neurriak, ez? Nola baitere, zuk bizikleta hartzea eta kotxea uztea guztiz beharrezkoa da, ez, hau guztiz beharrezkoa da,
baino behar duguna da batez ere eskatu neurriak, ba, kotxea hirietan adibidez mugatzeko, bizikletendako bidegorri gehiago egiteko, eta barre, ez? Orduan, galdetzen baduzu laburrean zer da behar duguna? Bueno, behar duguna da antolatu ekosozialki, antolatu ekologikoki, eta orduan hasten dire, ez? Hasten gara identifikatzen zein diren beharrak, hasten gara ikusten zer den exigitzen alduguna, zer den pertinentena, eta barrez. Hor nik uste dut argi izan behar dugu gure lehentasuna ba, deskarbonizazioa dela, bai? Behar dugu ikaragarri modu urgente eta lasterrean gure emisioak txikitu, bai? Datak izan dire gutxi goiti baiti, 2030erako emisioen erdiak jaitsi behar ditugu, eta 2050erako zero neto, hau da ez dugu, ez, CO2-tik isuri behar, nola baita errateko, eta, bueno, karo, honek ekartzen duen erronka, ba, ikaragarria da, ez? Ba, ideia bat egiteko, ez? Pandemian egon ginenean, 2020an, ekonomia gelditu zen, ez? Edo ia gelditu zen, kalea gelditu ziren, kotxea gelditu ziren, konfinatu ginen etxean, eta, ez? Nola baitere hor egon zen, ba, ekonomiaren guzizko moteltze bat, ez? Bueno, hor emisioak, isuriak, mundu mailan jaitsi ziren, euneko laua, ez? Baina guk beharko genituzke jaitsi isuriak 7% urtero, bai? Orduen, erran nahi du, hemen badugun erronka ikaragarri potoloa dela, eta orduen behar duguna da dena egin, alik eta lasterren, eta alik eta, ez, neurri haundienean. Eta orduen ikuste dut, bueno, ba, zer egiten aldugun borroka ekosoziala indartzeko, a ber, hor, komunikazio edo politika, politologo batek ez dakit zer gomendatuko zigun, baina nik uste dut, por supuesto, kontzientziazio lan hori egitea beharrezkoa dela, eta beraz, ba, egoeraren analisi riguroso bat egitea beharrezkoa dela, eta bertzetik, akaso, mugimendu ekosoziala ba, behar dugu izan, ez dakit nola erran, pixket komunikatzaile hobea, ez? Batzutan izan gara katastrofistegiak akaso, ez? Eta horrek atzera botatzen du, eta ez gara izan katastrofistegiak agian analizian oker egin dugulako, baino bai gero horren transmisioan, ez? Eta patuko dut adibide bat. Ba, igual erran beharrean bakarrik mundua ze gaizki dago, eta ze etorkizun iluna dugun, erraten alduguna da, haizu, zenbat onura izaten alditugun, ongizate personalerako, ez? Osasun mentalerako, osasun fisikorako, eta azkenean gustora egoteko, ba, borroka hontan, ez, aitzinatzen badugu, adibidez, kaleak, ez, kaleak berdetzen baditugu, kaleak ba, kotxez ustutzen baditugu, ba, den frogatu da, hainbertze tokitan, Gasteizen, Bartzelonan, Parisen, bueno, hainbertze hiritan frogatzen da, Kopenhagen, Amsterdamen, ba, jendea gustorago bizi dela, ez? Eta azkenean ulertu behar dugu gure bizitza konsumista hiperproduktibo hauek ere ez direla bereziki satisfaktorioak, ez? Aise gutxiagorekin, aise hobe bizitzen algarela, lagunendako denbora gehiago izan ez, familiaren dako denbora gehiago izan ez, ez? Eta lasaiago biziz, eta orduen bizitza ba, hobeen dako aukera bat ematen digula ere bai, etorkizun honek, ez? Eta nik uste dut, gauz horiek ikusten duzunean konturatzen zara, zenbat gauz eder egiten aldiren ekologismo. Lehen aipatu dugu, bueno, helburu zehatzak dituzuela ikasturte honetarako, zeintzuk dira hauek? Bueno, helburu zehatzak baditugu zenbait hitzordu eta gero izango genituen borroka batzuk, ez? Nik uste dut hoiek aldatzen joango dire kursoak aitzin egin ala, baina bueno, gutxi gora bera ba erraten genuena, ez? Hirigintzarekin, hau da urbanismoarekin eta mugikortasunarekin zer ikusia duten gauzak erran nahi da, ez? Ba, bidegorriak eta bizikletak eta alakon bertze mugikortasun jasangarriak eta seguro eta osasuntsuagoak direnak horiek bultzatzea, eta hor gauza handitz egiten aldire, eta aski ederrak, eta gainera udal mailan egiten aldire, bai, ez duzu beharrik Espainiako gobernuak hor deus berezirik egitea, eta, bueno, hor badugu, ba, egiten aditugun gauza pile bat, ez, aztenak gara bide gorriak egiten, edo bide gorriak egitea eskatzen galde egiten, ez, gure herrietan, gure udalean, kasu honetan Elizondon, edo Baiarako bertze herri guzietan, eskatzen aldugu, ba, kotxendako, ba, ez egin horran, toki gutiago izatea, eskatzen aldugu, ba, eskoletara gateko aurrendako
bertze bidaiatzeko moduak sortzea, bizibusa eta lakoak ez, esperimentatzen nahi dire eta probatzen nahi dire bertze hiriburu batzuetan, eta bueno, lakoak bultzatzen alditugu, eta horiek izanen ditugu ba, gure borroka lerroetako bat, eta bueno, bertzetik aipatzen aldugu ba, energiaren gaia, ez, energiarena da gaur egun deskarbonizazioaren aritik, aipatzen nuen ez, ba, hor erdigunean dugun kontuetako bat, eta horrek eskatzen diguna da, energia berriztagarrietarako transizio azkar bat, ikaragarri azkar bat egitea, eta aldi berean gure konsumoak eta gure emisioak, gure energia erabilera nolabait ere gutxitzea, ez, txikitzea. Eta, bueno, horre ere bai, gauza handitziten alditugu udal mailan, energia komunitateak sortzen alditugu, eskatu beharko dugu, ba, baztango alden toki guzietan, ba, frontoien teiatuan, parkinen gainean, txeko teiatuetan, eta bar, ba, ez, plaka fotovoltaikoak adibidez baratzeko, eta horretatik haratago ere bai, beharko ditugu eskala handiagoko energia berriztagarriak, eta hoiek ja, ez, ja, batu behar ditugu, eta, bueno, taldeko sozialetik hoi ere, ba, saiatuko gara lantzen, eta bueno, bertzelako gaiak ere izaten ditugu, adibidez, herrigunea berdetzearena, ere izaten dugu, ba, pixket, bioaniztasunaren ezagutzaren gaineko kezka, eta horretarako dagoeneko ja mai gainean badugu itzordu bat, eta bueno, halako kontuak saiatuko gara bultzatzen. Hoiek erraten dituenak dire, pixket, bueno, baditugun helburu handiak edo borroka lerro nagusiak, baina gero baitugu itzordu zehatz batzuk, ba errandako, hor adibidez urriaren 11an egingo dugula gure aurkezpena, gure hola merendu afari goxo batean, produktu ekologikoekin gainera. Horre eginen dugulako bazkari bat, eta gero ba, urriaren 14an badugu ere bertze itzordu bat, ba, zera, anfibioak, burruntziak, eta bueno, orokorrean ez eguneetan, ez, putzuen inguruan egoten den bioaniztasun hori ezagutzeko, ez? Eta, bueno, olako itzordu batzuk baditugu dagoeneko, liburu aurkezpenak ekarriko ditugu, hor badugu adiez pendiente Lemoizen inguruko liburua, Iñaki Petxarromanek idatzi duena, 40 urte betetzen direlako Lemoizeko zentral nuklearra gelditu zenetik, eta, bueno, ba, itzaldi hori adidez ekarriko dugu, eta bertze mila eta bat ba, gauza egiteko. Bueno, Gorka, ez dago galdera gehiagorik, ba, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz hasten duzuen ikasturtea. Mila esker handiz zuei, ba, gai honi ere bai, tarte bat egiteagatik, eta ongi, espero dugu ongi hastea guk, eta ongi hastea zuk ere bai, mila esker. Mila esker, agur, ondo segi. Aio. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, aste artea, goizean giro eguzkitsua nagusituko da, batez ere ipar isurialdean. Hegoaldean, behodei batzuk agertuko dira. Hegoaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin. Eta temperaturan ez da gorabera handirik izango. Orokorrean, altuenak 20 gradutik gorakoak izango dira. Arratsaldea aurrera joan ahala, hodeiak ugaritu egingo dira, eta azken orduetan euri pixka bat egin dezake hemenka. Arratsaldetik aurrera, hegoaldeko haizea indartu egingo da, eta gauean oso zakar joko du, bereziki mendebaldeko haizeguneetan. Azte azkena oso haizetsua izango da, depresio oso sakon baten hurbiltasunagatik. Ego mendebaldeko haizea oso gogorra eragingo du egun osoan, bai haizeguneetan, bai haizeguneak ez diren lekuetan. Eguerdi inguruan haizea are gehiago zakartuko da, eta lekurik haizetsuenetan haize boladek 120 km/h abiadura gaindi dezakete. Arratsalde amaieran edo ia gauean haizeak mendebaldera egingo du kostaldean, eta fronte sistema batek lurralde osoa zeharkatuko du, euria eta zaparradak utziz. Gainera, zaparradak zenbait lekuetan mardulak izan daitezke. Ego mendebaldeko haize zakarrak temperaturaren igoera ekarriko du, bereziki Kantauri isurialdean. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Eguzki Irratiaren denboraldi berria aurkezteko Inesekin gaude. Kaixo, zer moduz? Bai, kaixo, egunon, ongi. Ba, hementxe, denboraldi berriari, ba, hasiera emateko prest eta gogotsu.
Oso ongi. Bueno, kontatu iguzu pixkat Eguzki Irratiaren inguruan, noiz jaio zen Eguzki Irratia? Bueno, orain abenduan 42 urte beteko ditu, beraz, ba, ja ba, urteak daramatzago, ez? Ba, gure zereginarekin, lantalan. Eta, bueno, badira urteak, han hemen ka egon dira, pues, bueno, pertsona ezberdin egon dira, eta ez gara denak garai haietakoak, ez da, ba, bidean batzuk bajetxi dira, beste batzuk igo, ba, akizun bezala, azkenean olako egitasmo batekin gertatzen den bezala, ba, ba, bueno, denon artean bultzatzen den zerbait da, eta horretan diar dugu, ez? Mila bederatzen da 85ean, hor, bueno, ja, oain 42 urte egingo dituen irratia da, orduan, Iruñerriko irrati librea, ez? Eta bakizu, bueno, ba, urtero, ba, ospakizuna ere egiten dugula, ba, horren inguruan, ez delako gauza makala, ez, urteak betetzea. Eta nola izan zen hasiera hori, nola sortu zen? Bale, bueno, hor beste batzuk kontatzen diguten bezala, ba, hasiera horiek izan ziren nahiko aldapatxuak, ez? Batez ere ba, garai ezberdinak zirelako, eta momentu horietan, ba, bueno, ba, zaila zen horrelako, bueno, egitasmoari aurrea egitea edo gauzak aurrera ateratzea. Baina, bueno, kontatzen duten bezala, ba, gogorra izan bazen ere, ba, hori gogo asko baziren, ez, ba, jendeak ba, askatasun horri aukera emateko espazio bat beharrezkoa zenez, ba, bueno, ba, antolatu zen irratia eta egia da, esaten dugun bezala, ba, hori ba, badirela horrelako momentu bereziak, ez? Non, ba, gauzak aurrera ateratzen diren, eta hori, ba, gogorrak izan zirela, bueno, han elkartu ziren, momentu horretan, ba, esaten dugun bezala, ba, Iruñerrian, ba, aukera, eman nahi zioten, bueno, elkarte ezberdinak edo pertsona ezberdinak elkartu, pertsonak elkartu ziren, eta horrela, ba, lortu zen, ez? Ba, momentu horretan aldarrikapenak eta egiten zituzten, ez? Pertsona batzuk eta elkarte batzuk eta bueno, gogorrak izan ziren, nik behintzat ez nintzen momentu horretan egon, hori egia da, horregatik esaten zit ez da lehenengo eskutik, baina bueno. Horrela bai, bai. Eta badakizu ze helburuekin edo ze printziporekin ba sortu zen irratia? Ba, berrezkoa zelako, momentu horietan esan daiteke, claro, etzen horrela gaur egun ikustitzak egun medioetan ikusten dugun bezala, ez? Ba, aukera dagoela, informazioa helarazteko, gauzak esateko, ba, momentu horretan etzen. Baina ez bakarrik informazioa, bizik, baitare kulturari eta esparru ezberdinei falta zitzaien hori, ba, bueno, han behintzat kolektibo ezberdinek bazuten bere aukera, ez? Ba, gauzak esateko, kontatzeko, behartzen gauza bat zela, argi eta garbi dago, eta bueno, egitasmoa edo helburua zein zen, nik uste dut nahiko garbi ze dagoela, batez ere hori garai horretan, ba, ez zirelako gauzak gaur egun bezala, eta komunikabide bat, batekin, olako komunikabide edo egitasmo komunikatibo batekin, bueno, ba, gauza asko bermatzeko aukera ematen zuela, ez? Ba, askatasunarekin batez ere, eta, bueno, helburu horrekin mintzat jarraitzen dugu gaur egun. Bueno, hori hasierari dagokionez, baina zer nolako bilakaera izan du irratiak 42 urte hauetan? Zer aldatu da, zer mantendu da, nola handitu da irratia? Ba, 42 urte hauetan egia da, bueno,
aldaketak egon direla, baina aldaketa guztiek, bueno, bai momentu egoera soziopolitiko ezberdinei pues, aurre eginez edo egokituz edo gaindituz, ez dakit ongi nola esan, ba, itxiera batzuk egon ziren ere, bueno, ba, egoera zela eta, ba, bueno, aldarrikapenak egin behar zirenean, ba, bueno, ba, bereak gertatzen zirelako, ez? Ba, azkenean, askatasun adierazpen horri helduz, ba, ondorio batzuk ekasitzaken ba, emaitzak edo ondorioak sortu zirelako, baina bueno, gaur egun esan daiteke aldaketa gehienak etortzen direla, ba, denbora berriei egokitzen garelako, ez? Edo medioa edo egokitzen ari delako, ba, bai, pues, teknologiei buruz edo horren inguruan, baita ere, pues, jendeari, jende artearen hurbilketa hori nola egiten den, sari sozialen bitartez, bueno, pues, badira modu asko, ez? Ba, jendearen, ez dakite, jendeak egiten dizkigun aldarrikapen hoiei eusteko, eta, bueno, ba, hor, aldiren egokitzapenak edo egiten direla, ez, teknologikoak eta barkero ere kolektiboa osatzen duten gugunok, bueno, pues baita ere izan ditugu hor bueno, aldaketak, ez, ez gara beti pertsona berdinak, baina bai izaten direla, ba, egunean, izartean, dauden aldarrikapenak, edo baita ere musikaren inguruan, kulturaren inguruan, beti hor irekita gaude eta bueno ba espero dena izaten da hori, ez, ba ea irratiaren bitartez aukera dagoen ba aldarrikapen guzti horiei edo gogo horiei ba irtenbidea emateko edo bide bat behintzat izaten alden, ezta? Eta jendearen harreraren aldetik zer nolako evoluzioa egon da? Beno, ona dela esango nuke, bai, aipatzen genuen bezala, hor, denborak, garaiak aldatu direla, eta bai esan daitekela hori, ez, ba, garai batean zer, zertzen, ba, hori kolektiboetan parte hartzea, eta bar, ba, lehen jende asko mugitzen zen, toki guztietan, gaur egun, bueno, ba, igual, jende gutxiago mugitzen dela, baina uste dut orokorra dela, ez? Ba, talde guztietan edo horrelako behintzate egitasmetan, ba, jendea ez dela, hola, ugaritxu eta modu, ez? Bueno, igual, esan daiteke selektiboagoa dela, edo jendeak gehiago aukeratzen duela, ze kolektiboetan parte hartu, edo non jartzen duen bere lehentasuna, ez da? Baina harrera, ja, esan daiteke kalean, irratiaren beste aldean esaten dena eskotan, ez? Ez bakarrik barruan militantzia egiten denean, baizik, beste aldean harrera ona dagoela esango nuke. Gainera hori, denborarekin, osea, garaiekin ere egokituz joaten dela, ez? Ba, pixka bat hori eta teknologia aldaketak eta gauza guzti hauek, eta bueno, ez bara berriketa horiek ez badira ematen, berrikuntza horiek ez badira ematen, pues batzutan, ez, atzerakoi gera zaitezke, baina pentsatzen dugu hori jendeak gure behintzat gu harrera ona dagoela, Iban Irun herrian eta orokorrean jendeak bai irratia entzuten duela, gero pues jasotzen ditugu horrelako, ez? Ba, jendeak aipatzen dizkigun ba komentarioak eta bar, orduan, bueno, esango nuke ongi ari garela. Aipatuzu teknologia berriak eta nola ikusten duzu irratiaren egoera orain hainbeste aukera egonda? Hala ere, ba, bai, galdera ona da, egia esan. Zer? Bai,
Bai, galdera ona da esaten nizun bezala, batez ere pentsatu hori ba, gaur egun ba, batetik mugikorrekin eta hainbeste plataforma daudela eta bar. Ba, horretara ere guk egokitzen ari garela esango nuke, ba hori ba, pixkat saiatu ba, zakit, bueno, ez dizut esango hola esanguratsuenak ez, baina bai, bueno, batzuetan sartzen edo saiatu bintzat gauzatxoak egiten, aukerak izateko, ez? Eta bai, batzuetan kompetentzia, gogor izan daitekela, pentsa daiteke. Baina beti bai ditugu hori, fideltasun hori hor mantentzen da, Ikusten dugu batzuetan ez duzu, bueno, pues baten batek esaten du, ba, jarriko dut, serie bat, egingo dut ez dakiz zer, eta beste batek esatizu, pues entzungo zaituztet, podcast bat jarriko dut, eta ibiliko naiz zuen programa entzuten. Orduan, bueno, ba, hortxe gauzak horrela dira, ez? Ba, berrikuntza horiek edo teknologia berrien eskutik, ere aukera gehiago baditugula, baina bakoitzak bere esparruan beraiena bueno, bultzatzen edo. Orduan hori batez ere bueno, batzuk hori komentatzen dutena, ez? Ba, lanean nago eta zuen podcasta entzuten ari naiz, ba, igual momentoan ezin dut entzun zuzenekoa, baina podcasta entzuteko aukera badaukat eta edo hori lanean edo beste zereginetan ari direlarik. Orduan, bueno, ba, hori esaten dizuet, bai aukera asko daudela, noski baietz hortik, baina, bueno, norberak ere bere zirrikitua egin dezakela, ez? Eta eguzkirratiak hor, ba, bueno, ba, bere zirrikitua baduela edo bere tartetxoa eskintzen duela eta aukera gai. Beraz, teknologia berrien aurrerapen horretatik ba, probestu zarete, ez da? Eta modu Bai. online batean ere entzun gai zarete orain. Bai, hori horrela da. Gero eta gehiago batez ere orain ba, aukera dago, pues, badira zenbait sare edo aplikazio ez da, ba, Instagram edo isa, ez, Twitter bitartez, ba, loturak edo estekak lotzeko eta guzkirratia estekoien bitartez entzuteko aukera dago. Badira modu ezberdinak, bai zuzenean, web orria ere pues, berritu genuen, orduan, bos, badira, claro, hasieran komentatzen genuen, ez badugu zerbait egiten, ba, egoera berri honetara egokitzeko ba zarkitua gera zaitezke beraz bai gauza hauei behintzat heldu egiten diegu ez eta gogotsu gainera bai. Esan dugun bezala, ba, denboraldi berria aurkeztera zatoz. Jada hasia da. Bai, irailaren 30-ean hasi ginen. Ba, aurretik bueno, ba, pasealeku bada gaurkotasun magazina aurkezten hori Eguzkirratiak duen magazina eta ja bost duela hilabete bat hasi zela, baina ja programazio osoarekin ja hasi ginen bai astelenean, bueno, irailaren 30-ean. Eta bueno, a ber zer moduz denboraldiarekin, bai. Eta ze programa aurkituko ditugu? Batzuk errepikatzen dira, berri batzuk daude. Berri bat dugu aurten, bere izena da, bueno, como te odio septiembre, izenekoa magazin bata, berria, besteak bai errepikatuko dira, baina, bueno, esango nuke, naiz eta programa berdinak izan, ba, berritasunak ekartzen dituztela ere, hainbat, programetan ikusi dut, ba, hori gauzak berritu dituztela, elkarrizketak sartu dituztela batzuk eta horrela. Batzuk badira ohikoak eta urte asko daramatzagu programa batzuk egiten eta gustora, baina hori ba, erantzukizun ona dutelako.
Baina beste batzuk, pues hori, naiz eta beste urtetakoak izan, berrikuntzak egin dituztela, jakin dut eta bueno, hori. Norberak ere bere ekoizpen horrekin gustora egoteko egiten dituen aldaketa horiek ere aipatuko nituzke, ez? Ez direla gauza zorrotzak, bizit norberak berrikuntza horiek sartzen dituela, ala nola, eta hori. Baitugu hainbat programa ekoizpen propiokoak izan daitezkela, ez? Baitugu osotara aurten badira, no, gure programazioa izaten da astelenetik ostiralera, hori goizeko 10etatik aurrera zuzenean, eta gero arratsaldeko 4etan eta gaueko 12-10ak arte izaten direla, programazio orokorra, egunerokoa, ez da. Hori, izaten da, astelenetik ostiralera, 8etatik 3-4ak arte, eta gero arratsaldetan, hori, 4etatik 12ak arte. Hori programazio arrunta. Pasealekuk egiten dituela hori hainbat errepikapena, zuzenekoa, eta gero aipatu dituen errepikapenak. Eta hori, 25 irratsaio ditugu, musika estilo desberdinak jasotzen dituztenak, eta bar, eta 11 irratsaio dira ekoizpen propioak. Bai, ja hemen Eguzki Irratiak bereziki egiten dituen programak dira. Eta gero, pues, bueno, beste batzuk parrilla osatzen duten beste programak izaten dira arrosa sarekoak, eta bar, bueno, Euskal Herriko irrati ezberdinek ekoiztutakoak, bai, pixkat osagai moduan edo lagungarri erabiltzen ditugunak. Eta horrela, izango da, pues, obtengo programazioa, gutxi gora bera, hori, izango da, bai. Badugu aldaketa txiki bat, ere, bueno, pasealeku horretan, hori uste dut, aurten errepikapenak, bueno, aipatu ditut, ez da, noiz diren, baina, bueno, gutxo gara bera, hori, programa berezi hori, entretenimendu magazina, aipatutako Como te odio septiembre, eta besteak gutxo gara bera, beste iaz bezala, bai. Eta programa berri hori, Como te odio septiembre, zeri buruzkoa da? Bada, entretenimendu magazina, momentuz beste magazin batzuk egiten diren bezala, musikaren inguruan, eta gero izango ditu gaiak ere, azter gai edo mintza gai bintzat. Bai. Eta ez dugu komentatu, baina ze frekuentziatan egoten da entzun gai? Bai, gure frekuentziak betiko ohikoa izaten da hori 107 frekuentzia, eta gero 90-91an ere entzuteko aukera dugu. Bai, FM-ko Iruñean, hori 107an, hori da gure betiko frekuentzia, eta Iruñerrian FM-en 91an entzun daiteke. Eta gero jakingo zuen bezala, pues hori, eguzki.eus plataformaren bitartez, bueno, web horriaren bitartez, baina non nahi. Eta, bueno, ja bukatzeko, zer da denboraldi berri honetaz espero duzuena? Bueno, batez ere, nik uste dut, ilusio handiarekin egiten den lana dela, elkar lana, lan horren ondorioz, espero duguna da, bestaldean ere, uinen bestaldean, edo sarearen bestaldean dagoenak ere gure lan hori behar bezala baloratzea, eta nola ez, gure betiko eskaera izaten dela, eguzki izatea, ez da? Azkenean gure eguzkideak edo bazkide izatea da gure
beharra, bai, irratiarekin jarraitzeko urteak eta urteak, eta, karo, ez baitugu beste inolako sustengorik, ez dugu beste inondik dirua jasotzen, orduan, karo, hau manejatzeko edo gauzak aurrera ateratzeko, ba, ezinbestekoa da, ba, eguzkideak lortzea eta mantentzea, ez bakarrik lortzea baizik, ja baditugunak edo badirenak, ba, mantentzea. Eta hori izango litzateke guretzako egiten dugun lan honen erantzukizunik hoberena, ba, horrela adieraztea, ez? Eguzkide izaten, behintzat alden neurrean, bai? Ba, bueno, gonbidapena luzatzen dugu, ea, norbait animatzen bai. Den. Eta, bai. Bueno, zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko bat hartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer modu zazten duzuen demoraldi berria. Bai, ba, eskerrik asko zuei ere, baita zuei ere, ba, aukera hau emateagatik, beti, bueno, urtero egiten duzuen bezala, eta zuei ere, ba, hori, denboraldi ona edo bolada ona, opa dizuet. Mi esker, bueno, Inez, ondo segi, agur. Baita zuek ere, aio. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.